Bueno, ordoa. Eta gero intro hau oso guapa dola. Saltzio do bat, rengainen dela resetiman. Samara rifa hau. Bai, dala, itea dago hemen baita re tipikoa, ezakit norbait hemen gitarra jotzen batzu, re tipikoakin baita indaiteke. Tipiko behat txikia jartzezula hemen. Bai, sus 4 izango zen, baino, realmente, hemen itea, nota bat gehiago gehitzea, da oso Queen baita. We are the champions, no, ez We Will Rock You baita, hor azaltzea, da, bueno, Queenen abesti askotan itegu hau. Rolling Stones baita bastante alte da, bueno, mundu guztik ez, baina. Eta rifa hoi da. Bai, jakiteko hau datorren retikan, eta gero jartze zaio hor fa bat izango zen, sol bat barkatu. Ahí va, ahora. Bateria saltzea. Hemen ja, ez duiten riff hoi, bakarikan akorde edo ritmoa. Epa. Berriro. Re. Hemen la. Re. Hemen fa. Re, fa, eta re. Hau puente izango zen. Soloa. Hemen soloan, bastante berezia iruditu zitzaiten, ze dago denbora guztia aldatzen, osea, akordek aldatu iteia hor notatzea, ez, de repente daola zati bat ez berdina, osea, guaz estribiete, eta de repente, bai, hor aldatu itea, zea, ez dakit zetonota juten esaten dira, baina. Eta ez hor aldatu itea, ez, orduan. Sol, do, fa. Bai, hoi ja pixkatik hasiet soloi, baina hoi erabiltza basian pentatonika hor fana edo la bemol, ez dakit exactamente ez tono jotzun hor. Ba, hoi, pentatonika fana erabiltzeu. Eta hemen solea pasatzen. Gero do. Fa. Eta hemen fa. Eta berriro ya estribillo. Edo estrofa. Berdina ala.
Puente. Hemen torroa da jizteu. Hor erantzun bezala ite jo, ez? Abeslaria ibia, Guai da. Hemen. Eta berriro. Vale, hoy estamos más o menos.